lehen egunean urduri egotea normala dela uste dut. Ziur dena ondo aterako dela. Ez dut esperientzia handirik eskolan, baina ziur ondo aterako dela. Ondo baino beto, ziur horrela izango dela. Ziur nago. Urte askotarako atzerapena daukat, baina hori ez da arrazoia baikorra ez izateko. Ikasketetan, hobera baina ezin naiz joan. Ondo hastean, hobera egingo da. Baretu zaitez favorez. Atsegina izango da lagun berriak edukitzea, naiz eta txikitatik elkar ezagutu beharko dute. Eskolara joatea da nire bizitzako ametsa. Zer atera liteke gaizki? Ane! Mesedez, ez da diera garpentsar bat izan. Ene bada, Ane, lasaiago ibiltzeko esan dizut. Nik konponduko dut. Barkatu, Marila. Gaur ondo joan behar litzaizuke, erbia bezain azkarra zara. Nire garunak ez nauk kezkatzen, ondo da bilela uste dut. Zortez, nire klasekideen mailara iritsiko naiz. Horrek ez nauk kezkatzen. Badakizu zer kezkatzen dauen, nire kezka nagusia. Ziur, laster esango diguzula. Ile gorri hau da! Ile gorri, zatar, nazkagarri, iguingarri hau. Nire bizitzako marka da. Anne Shirley Cuthbert, beste kezka nagusi bat bilatzeko proposatzen dizut. Eta nire oreztak, gorroto ditut nire oreztak. Eta pentsatzen dut ziurrenik neskamutik gustukoagoa izango nintzatekela ederra banintz. Tontakeriak, arroputza zara, Anne. La Rosa ederra izango ez balitz, inorrez litzateke usaintzera geldituko. Gainera, ezin naiz arroa eta zatarra izan. Tontakeriak alde batera. Ondo joango zaizu eskolan, kexatzeari uzten badioztu eta indartsuarena egiten baduzu.